Gipuzkoako Foru Aldundiaren adimen lehiakorra ekimenaren inguruan, Ekai Center eta Garen enpresarien elkarteak adimen lehiakorra enpresa txikietara eramateko proiektu bat jarri dute martxan. Baina, zein tresna erabilitzakete enpresa txikiek adimen lehiakorra implantatzerako orduan? Lehenik eta behin, argi izan behar dugu enpresa txiki eta hartainek eta batez ere mikroenpresek oztopo ugari dituztela eta beraz, hauen baldintza eta aukeretara egokitzen diren tresnak hautatu behar ditugula. Lehenik eta behin, RSS irakurgailuak aipatuko ditugu. Tresna hauek RSS kanalen bidez informazioa zentralizatzeko aukera dugu. Blog edo web orrietan detektatzen diren aldaketak biltzen dituztelarik. Interneten, honelako tresna ugari aurki ditzakegu doainik. Besteak beste, Blogtrotter, FeedDemon, Flipboard, Feedly edo InnoReader. Bigarrenik, markagailu sozialak. Kasu honetan, web orriak bildu eta gorde ditzakegu gaika. Adibide garbienak, Delicious. Honez gain, filtratzeko tresnak ere garrantzi handikoak dira. Izan ere, interneten bidez informazio ugari jasotzen dugu eta hau era batean edo bestean tratatu egin behar da. Esaterako, Zapier tresna aurki dezakegu interneten honetarako. Informazioa lantzeko tresnekin jarraituz, interneten badaude hainbat tresna ere informazioa elkarbanatu eta azaltzeko. Besteak beste, Scoop.it, Paper.ly edo Mailchimp. Honez gain, adimen lehiakorra praktikan jartzerakoan tresna ezberdinak ere badaude, hala nola Google Analytics, Google Trends, Alexa, How Sociable edo Social Mention direlakoak. Azkenik, sare sozialak aipatu behar dira. Tresna hauek lehenengo abantaila nagusia biltzen eta eskaintzen duten informazio volumena da. Sare sozialen bidez, bezeroen edo kontsumitzaileen iritzi, interes eta eskaerak detekta ditzakegu. Ezagunetarikoen artean, Facebook, LinkedIn edo Twitter dira. Orain arte aipaturiko tresnak nahiko xumeak dira, baina aipatu beharrekoa da egon badaudela adimen lehiakorra lantzeko tresna espezializatuagoak, besteak beste CRM programak. Software hauek informazio komertziala bildu eta elkarbanatzeko erabiltzen dira, marketing eta bezeroen arloetan. Egun doako eta ordainketa bidezko tresna asko aurki ditzakegu. Doakoen artean besteak beste Karma, Dolibar eta Molekul tresna daude. Ordaindu beharrekoen artean berriz Suma eta Salesforce. Tresna hauek potenteagoak dira eta erabiltzen konplexuagoak.